Arratsaldeon, non, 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 non. Arratsaldeon, arratsaldeon denoi, gure Josemari. Gure Josemari, ez omen zuen olako mikrofonori behar, arek. Ni guazpa ere mikrofonekin nahituko naiz. Arratsaldeon, gerturatu zareten guztioi, arratsaldeon ere bai, telebista zurrengo belaunalditan ikusiko gaituzten guztioi. Erki, ba hementxe gaude, Josemari Iparragirre, Iparragirretar Josemari, gure Josemari, hementxe ondoan jaioa, kasualitatez bere abizen bera daraman kale batean, Iparragirre kalean. Hau txistetxo bat zen, girotzeko. 1820 urtean, ni baino 140 urte lehenago, ez du asko ematen, baina bera bizitakoak ikusita aldea ikaragarrizkoa dirudi. Esaterako, 13 urtekin, 13, berrez desaten da, dagoeneko bera eta bere familia Madriden bizi zirenean, etxetik eskapatu zen. Eta 12 urte berandu hau bueltatu. Jo, hori da, etxetik galdeitea, bai jauna. Zergatia ez dakigu, akaso urretxu mina jota, baina kontua da, goiz batez, besapean eskolako liburuak txintxo-txintxo hartu, atalasa ere bai, suposatzen dut, 11etakoa eta etxestea, eskolara jun beharrean, eskolarreko bidean jarri zen. Balorea behar da gero, Madriletik euskarri da, zera, urretxuraino, zehazki. Jakin ez dakigu, nola egin zuen bueltako bidei hori, abizen horrekin pentsatzekoa da, jakingo zuela iparra nun dagoen antzematen, baina potruak behar dira gero, bai jauna. Jasoak omen daude, 12 urte beranduago, ikusi bezain pronto amak esandako lehenengo hitzak. Hau ikaldira, eskolatik bueltatzeko orduak esan omen zion. Imaginatzen dut gure Josemari, serio, serio. Jakin aldatzeken non ibilizan oain arte, gure Josemari, itzeteko orduan ere beti hainbeste maite zuen kantuan imaginatzen dut, beti. Gerran ibilina izama. Garai hartan oso modan zegoen zea, Gontzal Mendibil estiloan. Gerran, bai, aitzaki merkea. Flakatu intzea, xeri, batxo isopat hartuko zu ez da? Bai, ama, jarri hozu gainean arrautza parea. Arrautza behar dira bai jauna. Etxetik eskapota zertarako, San Ferminetan gau pasaiteko, ez? Gerrara joateko, bai, gerriko eta txapel gorriz, baina beste palan batean, ulertzen duzu, bai jauna. Ai, jauna, nik... Ni gamaire urtekin apenas naukan nilek barra biletan. Ba, gize pentsatuko ez zuen, hain importante galdira, barra biletako ilego, ba ez? Tra, besteik ez du egiten, baina metafora ulertzen zuen, jagina. Behin horrela asita, 15 urtek, hobe, San Ferminetan joan izan balitz. 15 urtekin Arrigorriagako batailan zauritu zuten. Dios, 15 urtekin ni berriz. 15 urtekin, bueno, zea, ara, ni 15 urtekin lehenengo, zea. Nire lehenengo esintza izan nuen, futbolean, urrelakin, esaten duena. Beste garai batzuk ziren, da beste jende klase bat ere bai. Plaza gizona omentzen gure Josemari, beharko, 19 urtekin, Marsellesa kantatu omentzuen Parisen, jendetzaren aurrean, bigarren errepublikaren ospakizunetan. Eta imaginatzen dut bai, gure Josemari, patxaraz, lasai. Les enfants de la patrie, je les jure. Dios, patxaraz, bai jauna, eta hala imaginatzen dut beti, lasai asko. Da logikoa iruditzen zait, gerran eta trintxeratan ibilita gero, nola sentitu, askotan aktoreok jende aurrean aritzeko sentitzen dugun, beldur esteniko hori, imposiblea da, ez? Ez da posible. Aktore ere ibilitzen, da titiritero, bai jauna. Gaur egun, aktore eta musiko eta artista garen guztion, haintzindari, bidea irikitzen, ez gu bezala,
restopetako sandwich susmagarria janez, ez beste modu batean, baina bidea egiten beti, bertxotan, bakantuan, maitalezuen bere, zera, gitarrarekin. Horrela ibiltzen da artista euskalduna, egun batian, eren, bestean, ertean, kantari pasatzen dut, nik beti eguna. Ai, zera, gure aedenean itxasita dauzkagu, Iparragirreren doinoak, ez da? Da, hortarako xe gaude hemen, bai jauna, Iparragirreren gorazarre egiteko, berea, bere bizitzarena da batez ere, ikono bilakatu zaigun bere usta marabiloso hori. Eta hortarako xe daukagu hemen, zea, enredu guztionen errudu nagusia, berak eramandu urretxuko izena inork baina urrutiago, maixua. Eta gainera, gaur entzungo dugun dani, gozatzen ere desiatzen nagoen urretxutik mundura operaren sortzailea. Bera Gorka Hermosa maixua da. Txalo bera babarantzat. Villarreal de Urretxu, nere herri maitea. Seme bat hemen dezu, amodioz betea.
Zer gertatzen da kantu berri bat munduratzen den unean gure gogoan sortzen da eta ernaltzen da kantuen barnean hain zuzen ere bizi delako bere kantuen Thank you.
Euskal Herria, baina ez betiko, dato zengo urtean ez detikusiko. Thank you.
Iparragirrek sortu zuena, orain da Gorkaren aipu. Iturri zarrak ur berria du, eta ezin da amaitu. Kantuak duen forma anitzak ondo ordezkatzen gaitu. Eraldaketa etengabean gu geu izaten jarraitu. Va a ir buscando.
Thank you.
Zergatik. Ez, mesedez. Ezin, maitea. Ezin, ezin. Galderari gabeko erantzunak, maitaleri gabeko maitasunak, doinuri gabeko kantuak, zuaitzi gabeko sustraiak, hizkuntzari gabeko herriak, etorkizunik gabeko memoriak, itzulerari gabeko bidaiak, ez dago borrokari gabeko bizitzarik, ez nirea behintzat. Zenbat gatazka hemen larre honen aurrean mugitu gabe herria maitalea, bi indar ditut nigan eta batak bestea deusestatzen zuela uste nuen. Baina ez da horrela, biek, bi indar horiek, ni deusestatzen daude. Iparragirren Euskal Herriak estimatzen zaitu zeren, zure kantutak grinak ez baitu oraindik hartu atxeden. Iparragirre Euskal Herriak estimatzen zaitu zeren, zure kantutak grinak ez baitu oraindik hartu atxeden. Mindutako herri baten herri min, honekiko zenbat kemen. Zure arrastoak utzi duena, begira zazue zer den. Arata ona ibilizena, betiko daukagu. Ooh.
Thank you.
hasi da, gorpuen arte, aur jaio berri. Gauaren isiltasunean ahoskatu da, hitz. Errautxetatik zutitzen da, asmo, amets, ama, eme, lurpetik, zauritik, hazi bat dator mundura, emanez, zabalduz, loratuz. Eta urte askoren ondoren, bizitza askoren ondoren, norbaitek, kantu zahar bat erditu du, etorkizunean. Mila esker, oso egun berezia da gauza askorengatik. Ni hemen txe jaio nintzen, Rosa Cristian ikusten den portaldean, hortxe bertan jaio nintzen, da zenek esango zidean neri, ba, beste urte berandugo, hemen ongo ginela ez. Baloiarekin bere buruan jolasten ibiltzen ginen Iparragirreri, omenaldia egiten. Mila esker bihotze, Zurretxuko udalari, obra hau idazteko enkargoa egiteagatik, mi esker Iñaki San Juan, ibaita pizkat niz irikatzagatik eta hau dena posible egitagatik. Eta bueno, beste jen mila pertsonei, mila esker, ez ditu denak esango, baten bat aztuko zaidalako eta penalitzak ez, baina oso berezia izan da niretzako hau dena idaztea, nire kantuak eta Iparragirreren kantuak bat egitea. Eta bueno, saiatu naiz bere hitzekin nire bizitza kontatzen. Errespetu guztiarekin, danozkin ni nire txikitasunean eta bere handitasunean, baina pandemia garaian pasatu genituen hiru hilabete horietan, orduan idatzen nuen, orduan eretzako pandemia beti egongo da honi lotuta. Eta dedikatu nahiko nioke gaurko kontzertua lagun handi bati eta bere aitari, gaur hemen egotea posible izan etzaiona, Josu Maroto margolaria gurekin egon behar zan, baina bere aitak COVID-a du, gaixo dago,
nahiko gaixo badirudio ubera dijoala, baina atzukela burua minoteko eta bai gustatuko litzaidake bihotzez Josu lagun handia den Jesus bereitare bai eta gustatuko litzaidake bihotzez bere kontzeptu hau bai dedikatzea. Eta bai no, ondoren zez, bintza. Baina, nire familia, etorkinen familia bada, John Mayarekin bueno, badaukagu proiektu bat ezur beltzak bizkate honen inguruan hitz egiten duena, eta etorkinetan etorkin, Iparragirre, Amerikara joan zan, bere bizitzan anekia, beste euskaldun asko bezala, gero urte batzuk beranduago beste batzuk izan ziran ona etorri ziranak, ez? Berdin zait, benetan berdin zait, etortzen diran lekua, nazioa, regioa, edo nola letxez deitzen zaion, eta gaur egun beste batzuk dira guregan etortzen diranak, ez berdin zait, beste kontinente, beste herri, beste berdin zait, nondik datozen, inork ez du bere etxea atzean utzi nahi, inork ez du nahi beste toki batera jun nahi, benetan beharra ez balin badauka, eta pixka bat Iparragirren omenez, badago hemen liburu bat Euskal Herrian azkenengo bi urtetan oso benetan bihotza ikutu diguna minan izeneko ametsar jaiusek idatzitakoa. Eta bueno, kanta bat egin nuen, Ailan, zer digoratzen duzuen mutil txikitxo bat hiru urtetako azaldu zen hondartzan, hilda, Grezia aldean, nik proposatu nion Joni horri buruzko kanta bat egitea, eta berak buelta eman zion, eta minani buruzko kanta bat egin zuen, eta mentxe, horren dela gutxi grabatu dugu, horren dik ez dugu aurkeztu, baina Blanchard Strings lagunekin grabatu dugu, eta baiek hemen eukita eta Joan hemen eukita, ez zin tentazioa aguantatu, eta zuentzako minan. Mundu berri baten bila, itxasora joan zinean. Eta orain, gu salbatzera, itzulizara, minean. Basa mortu handiena, bugantauzkagu. Barne lurreta bideak, minemen eta minan, gu ere libre ustean, jaio ginen aintzinan, baina zure historioaren preso bihurtu Night.
Bueno, eta... Ai. Bueno, eta kriston... Kriston lujazoa da urte hurren hau ospatzeko, ez? Enbeste lagun gonbidatu... gonbidatzeko aukera eki izana. Lehen Joseba ikusi dugu, ja, bueno, bataia desientetako laguna, eta beti bere ikuspuntu bitxia entzuteko errekitan egoten dena bat. Pero bueno, Jon hori... proiektu haman komun asko dauzkagu elkarrekin. Easo abez batzarekin, bueno, pasada bat izan da. Horrek urtean obra hau estrenatu genuen Donostian, Trinitate plazan, ETV-ek emitituta, eta bon, kriston deskubrimentua izan zen beraiekin aritu izana. Egun hortan, keako ahots laukoteko solistekin aritu izan ginen, baien artean hemen gure herritarra den Xabier Barriola Undiarekin, kriston gozada izan zen baiekin aritu izana, gero, bueno, Marina Pardo, Badeutxe Gramofon, Deka, Harmonia Mundi, eta olako munduko disketxe handienekin grabatzeko aukera izan duen mezzosoprano handia, munduko orkesta sinfoniko handia askorekin solista bezala bestu duena, ba, bueno, pasaba da horrelako jendea dekin aritzeko aukera ukitzea, gero Santander aldera sortutako Blanchard Strings taldea, eta ba, orain dela gutxi bueno, Facebooken nola erritonto nahi nola pixkat derrepenten Toti Martínez de Lezearen mezu bat hori, ba, kriston ilusio egin zian, asko miresten dut, pasada bada idazle bezala, enuen pertsonalki ezagutzen, baina pertsonalki ezagutzen dezunen, ondi gehiago flipatzen duzu. Eta bueno, ba, gaur remenoteko gonbitea botanion, eta nola denetara aterbitzen dan, ba, hementxe dago, artista guztion atzetik beti dago emakume handi bat, eta Jose Mariren atzetik, ba, bera baino bera bezain handia edo handiago zen beste emakume bat egon zan, eta Totik bere ikuspuntu berezia emango digu. Txalo bero bat, Toti Martínez de Lezearen txako.
Kaixo. Angela Kerejeta izpirua naiz. Angelita laguntzeko. Lagunei. Angelita para los amigos. Vale. Pues ¿qué queréis que os cuente? Cuando tenía 15 años, trabajaba de sirvienta, de criada, en una casa de Tolosa. Y estando en Tolosa, conocí en fiestas a José Mari. ¿Cómo no me iba a enamorar con esa edad, que es la edad en la que se enamoran tontamente las mujeres y los hombres a veces, de un hombre alto, guapo, con barba, los ojos brillantes y que además me hacía el cortejo tocando la guitarra y cantando zorchicos? Pues claro que me enamoré y me hice su novia. Durante 2 años fuimos novios. Él cantaba de pueblo en pueblo, yo seguía trabajando de sirvienta. Hasta que pasados esos 2 años, me dijo, Angelita, ¿y si nos vamos a las Américas? A las Américas, allí haremos fortuna, allí seremos felices. ¿Y qué le iba a contestar yo? Pues que sí, José Mari, que sí. Que contigo, al fin del mundo, al fin del mundo. Y nos embarcamos en Bayona, en un barco que se llamaba El Angelita. Y él dijo, ¡wow! ¡Suerte que vamos a tener con ese nombre en el barco! Los pasajes, pues, los pagamos con algún dinero que él sacó de conciertos en los pueblos y con todos mis ahorros de criada en Tolosa. Y allí fuimos en el barco. Durante semanas, yo nunca había montado en un barco, fue extraordinario. Pasamos todo el trayecto cantando, cantando, amándonos y de paso pasando la chapela entre el pasaje para sacar algunos dineros. Y llegamos a las costas del Brasil y a poco se hunde la Angelita, pero era un barco que nos iba a llevar a la fortuna, al futuro, y siguió camino hasta llegar a Argentina. En Argentina lo esperaban porque sabían que llegaba. Y allí, en el puerto, había gente gritando José Mari, Parraguirre, Parraguirre. Yo, pues, iba por detrás. Unas semanas después nos casamos. Yo tenía 17 años, él tenía 36. Fueron unas noches que todavía recuerdo. Noches de juventud, noches de amor, noches de felicidad, noches estrelladas con la música de aquel país, con el tiempo, con el calor, con el clima de aquel país. Pero había que comer. Así que un primo, porque aquello estaba lleno de vascos, todos primos, todos parientes, todos de pueblos próximos, nos ofreció cuidar un rebaño de ovejas, 1000 ovejas en Uruguay. Y como no había otra cosa, nos fuimos a Uruguay a cuidar de las ovejas. Pero fuimos al campo y no había casa. Tuvimos que construir nuestra cabaña de piedra, de barro, y bueno, empezar a cuidar al ganado. Pero José Mari era un soñador, era un romántico, era un músico, pero no era pastor. Y las ovejas empezaron a morirse, o se perdían, o nos las robaban. Y él seguía tocando la guitarra, y cantaba, y tocaba la guitarra, y componía nuevas piezas. Yo me ocupaba de la cabaña, de buscar comida debajo de las piedras y del hijo que ya teníamos. Se acabaron las ovejas y otro pariente le ofreció a él un préstamo para montar una taberna en Montevideo. Y nos fuimos a Montevideo. ¡Guau! El cambio, ¿no? Entre el campo y la ciudad, la casa. Bueno, parecía que ahí iba yo a tener desde mi hogar. La taberna se llamaba La Guernica Arbola, como no podía ser de otra manera. Y estaba siempre llena, desde que se abría la puerta hasta que se cerraba. El problema era que los clientes pagaban la primera ronda. Las demás rondas corrían por cuenta de la casa. Así que la taberna llena y la caja vacía. Pero a él no le importaba, porque el dinero no le interesaba. Lo que le interesaba era tener amigos, verse rodeado, querido. Pero mientras él era querido y estaba rodeado y cantaba, yo me ocupaba de la casa, de la barra, de la cocina, de las ropas, de los 6 hijos que ya teníamos. No pudimos devolver la deuda, así que volvimos a las ovejas. Y ocurrió lo mismo que la primera vez. Se morían, se perdían o nos las robaban. Y en eso llegó la noticia que allí, en nuestra tierra,
nos habían robado los fueros. José María adoraba su tierra, adoraba Euskal Herria, adoraba el País Vasco. Su vida era la música y la tierra, el pueblo, la patria. Así que decidió volver a luchar para conseguir recuperar los fueros. Dio unos conciertos en Buenos Aires para comprar el pasaje. Y todavía me acuerdo, allí en el puerto, despidiéndole, yo y nuestros 8 hijos. El mayor de 15 años, el pequeño recién nacido en brazos. Y él desde el barco nos lanzaba besos y decía: Maite zaituzte, maite zaituzte, eta laster Euskal Herrira etorriko zarete. No le volvimos a ver. En 4 años recibí 3 cartas, ni un real. La cuarta carta era de un pariente que nos decía, que me decía, que había fallecido. Había que sacar adelante a los hijos, así que acepté la propuesta de matrimonio de otro vasco, también que me llevaba 20 años, viudo. Y bueno, le di 2 hijos, porque también me dejó viuda enseguida. Ha pasado mucho tiempo desde entonces, ahora tengo 82 años. Nuestros hijos, los de José Mari y míos, 8, 2 chicos y 6 chicas, pues andan repartidos en Argentina, en Uruguay. El mayor en negocios, el pequeño de los chicos, el pequeño es herrero. De las chicas, una murió, se nos murió. 2 están casadas y me han dado nietos. Y las otras 3 son solteras y trabajan de criadas como trabajó su madre. Como os digo, ya tengo 82 años y no tardaré también yo en irme. Por amor, dejé mi tierra. Por amor, dejé a mis padres y a mi familia. Por amor, he perdido mis raíces. Perdí mis raíces. Por amor, nunca volví a ver la tierra que amaba. Todavía recuerdo algunas de sus canciones. Yo las cantaba con él. Pero hace tanto, tanto tiempo que ya no canto. ¿Qué es lo que más le gustó de él? Galdetu zioten behin Angela Kerejetari, izandakoari behin alargunduta, adin hortan, Uruguaien o Buenos Airesen egin zioten elkarrizketa batean, berak, nunbait, Jose Mari buruz zerbait esan aurretik beti asperen egiten omen zuen horrelaxe. Ai, hene. Oso, asperen esanguratsua. Eta hemen txedauzkat jasota galdera horri beak egindako, emandako erantzuna. Gustarme todo me gustaba, esaten zuen, de pies a cabeza. Porque hermoso hombre era, barba linda también tenía, y corazón bueno también. Pretender me hizo en verso, esan zuen. Y hablar en vasco como nadie hacía. Versos lindos cantaba Taguero Sanzón. Mis padres no querían dejarme casar con él, pero yo escamotada estaba, enamorada. Y ya sabe usted, las mujeres en enamorando, el corazón terco es. Esta aquí va. Zenbate año iraundo zion lilurak.
Hori jakiteko, hemen txedauzkagu, Jose Mari Bera, txukun-txukun, izarak enduta, hemen nubait jengo da, eta baita ere, Angela ere bai, erabat gaztetuta, Miss Unibertso izango baliz bezala. Bera egin usten zaituzet. Eta eder berreun urte eta gero hain gazte eta eder nola ez dizut egingo berriro pretender nola ez dizut egingo berriro pretender hain ere Jose Mari da pretendituta Hain ere Jose Mari da pretendituta Zuere mejor auzera perfilez behituta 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 Esan behar zenidan bizarra moztuta Esan behar zenidan bizarra moztuta Bizarra lentzuena dotore egina Bizarra lentzuena dotore egina Aker perilla horrekin etzera berdinan Aker perilla horrekin etzera berdinan Aldatu egin dira orain nere markak Aldatu egin dira orain nere markak Ape aker perilla badut Ardirik ez daukat Aker perilla badut Ardirik ez daukat Ardi hoiek aztutan Esaiguzu hemen Ardi hoiek aztutan Esaiguzu hemen Zure bigarren aurrak Ze izena duen Zure bigarren aurrak ze izena duen. Totik refreskatu dit pixkat memoria. Totik refreskatu dit pixkat memoria. Nik ere ez nekien zure historia. Nik ere ez nekien zure historia. Poesia bertsoan, iji eta aupan Poesia bertsoan, iji eta aupan Jon Maiak Jose Marin zure antza daukan Jon Maiak Jose Marin zure antza daukan Baina ez Argentinara Ez Uruguai plazan, baina ez Argentinara, ez Uruguai plazan. Urolako trenean Zumaiara joan zan, urolako trenean Zumaiara joan zan. Zumaiara joan da gure tenorean, Zumaiara joan da gure tenorean, etxeko tenorerik ez dauka ordean, etxeko tenorerik ez dauka ordean.
urretxura etorrita ze ikusten dudanik. Urretxura etorrita ze ikusten dudanik. Gure garaiko asko bizi da oraindik. Gure garaiko asko bizi da oraindik. Zu ere ara ona ta gazte ilustre, zu ere ara ona ta gazte ilustre. Arrizko estatuaz oroitzen zaituzten, arrizko estatuaz oroitzen zaituzten. Zutoti ikusita orain badakizu, zutoti ikusita orain badakizu, sartzerakoan nola izango zeran zu. Sartzerakoan nola izango zeran zu. Toti izan ziteken guretzat ukendu, toti izan ziteken guretzat ukendu, horrelako garboa eduki bazendu, horrelako garboa eduki bazendu. Nik nahi kolore daukat fama targi printza, nik nahi kolore daukat fama targi printza, zuretzako uzten dut azkenengo hitza, zuretzako uzten dut azkenengo hitza. Honek ez du bukatzen helduz kantatzeran, honek ez du bukatzen helduz kantatzeran, belarritik helduta goazen atzeran, belarritik helduta goazen atzeran.
Bueno, hau bat dihoa maiten, bizkanaka, bizkanaka. Azkenengo kanta egingo dugu. Lehen esan dut, pertsona asko astuko zitzaizki dala eskertzerako orduan, eta ala izan da, eta ala izango da. Gaur, osogun politia eta berezia da, baina pena handi bat gelditzen zai, denoin ikuste, berreun pertsona bakarrik ikusi izan dute hau, eta kriston pena da, enbeste lanaren ondoren, enbeste ilusioaren ondoren, urritxuko dalarekin ia lau urte daramatzagu hau prestatzen, lan asko dago atzetik, ez da egun bateko gauza proiektu bada, proiektu oso bat, eta kriston pena ematen zigun, ez orduan, saiatu naiz, saiatu gara, hau dena grabatuta uzten, eta hortarako, baditu ditugu Burbuja Filmseko lagunak, hau bideoan grabatu dezaten. Daniel López Arroyabe nire lagun mina, ere torri da soinua grabatzea. Raúl León, desde Santander ha venido Raúl León y todo su equipo también a sonorizar esto. Un día así de especial no se podía dejar en manos de cualquiera y teniendo el sonido en manos de Dani y de Raúl, uno se queda tranquilo y con el vídeo en manos de Marta y toda su gente. Ez da, bueno, astu zezkidan guztiei, mesez, markatu, mil esker hori, Gorka Miranda, ari baita, azokorari noski, txalo, bero bat, handi bat, ari zagoen. Eta nik bizkat, hau denarekin hasi ginean, argi nokan, saiatu nintzana da bizkat Iparragirreri buelta maten ez da, bizkat ikuspegi berri batetik behitzen bere musika, eta argi noken nuela bukatu nahi Gernikako Arbola beste nola denok altxatuta, eta eskua bihotzean, eta ez da nire estiloa ezagutzen ozunak, badakizue ez dakidala kantak diran bezala jotzen, beraz ezingo nuke Gernikako Arbola horrela jo, sentitzen dut, hori beste dozen kontzertutan ikusi dezakezue. Eta orduan bai prestatu dugu kanta bat, orain dela bi urte idatzitakoa. Momentuan, bueno, ni mentxe hori, esan dudan bezala mentxe urretxu jaio nintzen, baina 6 urterekin Zumarragara joan nintzen bizitzea, 18 urterekin kanpora joan nintzen,
eta ez dut ona bueltatzeko zorterik euki Iparragirre bezala, baina hori galetzi atenean nungoa naizen, ba jende asko dio Zumarragoa naizela, bestatu dut Urretxukoak, askotan irratian nagonen aurrekon esan duten Zumarragoa nintzela eta Urretxuko bate dituzun esan ez Urretxuko nintzela eta beti talderantziz ere bai. Baina nik eta igual gaizki dago gaur esatea eta hementxe esatea, baina nik esaten sekula ez dakidala akin kires masa papa oa mama. Ni nire herria Urretxu Zumarraga da, horrela sentitzen den nik, eta pandemia garai hontan ibaia moztu digutenean eta beste aldera pasatzen uzten ez zigutenean agian gehiago konturatu gara, ba bentan herri bat garala, ez? Bi udalerri, baino herri bakarra, eta bihotz bakarra. Eta hontan oinarrituta idatzi nuen hori zortziko bat Iparragirreren estiloan horren dela hori bio hiru urte, eta oso politia iruditzen zitzaidan, ba denok altxatuta Gernikako arbola beste behin abesten bukatu ordez, ba gure barrura behitzen bukatzea, eta pixkat zortziko honekin bukatzea. Beraz, mila esker denoi, eta hori, ez unarte. Thank you.
Zerrexagean. Bueno, saiatu gera gure amore guztia jartzen. Eta nik uste bizitzari denok egin genezaken revoluziorik handiena momentu zaila huetan, nik uste izango litzake bakoitzak egiten dugun gauza txikienari dugun amore guztia jartzea, hori bakarrik egin da mundua beste toki politiago bat izango litzake. Eta horren inguruan hauxe prestatu dugu zuentzako amore. Ke pasada olako jendeakin jotzeko aukera aukitzea, eta ke pasada olako jendean entzutea, bai, ez da pasada, bada. Pero como sabemos que no van a poder resistir el resto de sus vidas en escuchar esta maravillosa cuerda, creemos que deberían comprar por un muy módico precio de 10 euritos un fantástico CD que van a poder encontrar la salida donde podrán encontrar este maravilloso grupo de cuerda. Y por ser ustedes, una pequeña oferta, un CD 10 euros, dos CDs 20 euros, solo por ser ustedes.
Furgoneta gainezka ekarri dugu zedez beteta Santanderretik eta penalitzake bueltan eramatea, así que hoy se va nahi dezun arte bene benetan Urretxuko udalari milesker, ba urte pare hiru urtan hauetan ba Maialenekin, alkatearekin eta Mirenekin noski eta bueno, beste jende askorekin lan oso gertutik egiteko aukera eduki dugu, kriston gozada izan da. Eta hoxe, olako, bueno, hoxe, nahez un arte, vale, no mucho hondi bat. Emanez, zabalduz, loratuz,
eta urte askoren ondoren, bizitza askoren ondoren, norbaitek kantu zahar bat erditu du etorkizunean. Lo siento, ¿eh?